Egunon, nire izena Ainara Puerta Larrañaga da, eta 2013ko azaroaren 26an aurkitzen gara, Lekitxoko Andramari Basilikan, eta nire aurrean Juan Mari Garatea dut, elkarrizketa bati hasiera emateko prest, baina elkarrizketa hasi aurretik, lehenik eta behin, bere baimen eskatu behar diogu Juan Mari Garatea Goikoetxeari elkarrizketa hau grabatu ahal izateko eta biharko egunen publikoarentzat eskuragarri egon dadin. Zure baimen ematen diguzu, permisua edo ematen diguzu, Juan Mari? Bai, da posik. Oso ondo, eskerrik asko eta elkarrizketari, entrevistari hasiera emango diogu. Lehenengo nahi dut, gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea edo zu hemen jaio zinen, ezta? Lekitxon jaio zinen, ezta? Lekitxo jaio, hasi, hemendik seminariziotik, Mendixara, eta Mendixan abade 7 urte ja, 40 urte Ipar Ameriketan, aire hon. Eta gero berriro? Eta sartzara, norbere herrira. Gustatuko litzaidake pixka bat esplikatzea nolakoa zen Lekitxo zu txikila zinean. Ze zu 1926an jaio zinean, ezta? Justu Gerra Zibila hasi zanean. Zerbait gogoratzen duzu Gerra Zibilari buruz edo txikila izan da? Bertan, 36an gerri hasi zen, da bakarretak hitz. Bombardeo eta iguanien kanpaiak dana jute zirela, hemengo kuebetara, eta ni amumaz altzuan egoten izan. Da amumak esateban, bombiak hiltzen magatxuz, bizok, etxian. Eta amumak nola izena zuen? Adelaida. Adelaida. Eta zertzan, amaren aldetik edo? Amaren aldetik. Ze zure zure gurasoak bilak lekitxarrak ziren? Bizak lekitxarrak. Eta zer ezautu ziren, hemen Lekitxon bertan? Berton, Lekitxon. Bata zan, Arranegi aldekua ama. Dauda, arrantzalien aldekua, bolla. Eta aitza goiko aldekua. Da dino, nobizotan, beko aldeko gizonezkuak harrik etxe utzela. Ez dutu jarren arrantzale artera. Eta zure aita eta aman izenak nola ziren? Pedro Garatea da zan hemengo igeltzerua. Goiko kalen bizi zana. Jaio goiko kalean, da gero bizi erdi inguruan. Erdian erabaki zuten orduan. Bai. Eta ama? Ama Arranegia aldertu zen, portuan. Eta bere izena Bizenta, ez? Bizenta. Eta ze goatzen duzu? Txikila zinenekua, eskola garaiko, ze oroitzapen edo rekuerdo dituzu? Eskolan umetatik. 5 urteaz, hasi ginen, eta lehenengoko nire eskolia zen Monjakin. Handik, ia mutilak urte benian, da gelditu zen emakumeentzako bakarrik eskolia, orduan Doña Rita zen. Handik, herriko eskolara. Herriko eskolatik, fraileen eskolara, da han engenduan batxilerra, lehenengoko ingresua, eta lehenengoko urtia batxilerrekoa. Eta 11 urteaz, joan izan, seminarizora, beste 6 lagunegaz. Goatzen dituzu beste 6 lagun horien izenak? Izena bai. Javier Erdozia, 6 urte egin eban niaz, abadeki, estudiante, eta gero itxiban ekarreria, da urte ban, Alabeseko futbolista ona.
Eta gero, Mondragoneko vicepresidentia. Besteat, Jose Mari, Endeiza. Hau, Santanderren egin zan abade. Eta urte batzuk geruago, itxiban bere abadetzia. Besteat, Enrique Anton. 6 urte egin jagedo seminarizetuk urte ban, eta entzan kapitxan, itxasutako. Juan Cruz, Eiguren, haurepe 6 urte egin, eta gero urte ban egan seminarizetik, makinista, itxasutako entzan. Eta bestia, Paco Casaliz. Gaur ondiok bizi da. Eta letuneriza fabrikia, euren gurazuak markiraku zirian, detor zirian, elekitxora eta egio benian, gelditzoia lekitxar. Eta zu jaio zinen Bizkaia horretan, bereziki lekitxoan edo, txikila zinenean, edo jaba pixkat heldutzen edo gaztia zinenean, ikusten zenun emigrazio asko edo lekitxotikan kanpora jundako jende asko edo itzulitako asko edo? Eguazala bai, kanpuan. Eta geruako asko baserrikuak etxe guztietan, mendizan harakuan, bat Ameriketatik pasazan. Eta hemen guak Ameriketan lehenaoko zarrak, gerra ostekuak Ameriketan ezauturoraz. Eta beste asko lekitxotik juzerian Australiara. Bai, azukrekainak edo tabakoak. Eta ikusten ditun, behin zu gaztia zinala edo bueltatzen jendia Ameriketatik edo Australiatik edo ikusten nuen bueltatzen zianen edo? Ni gazti nintzanean ez, gero ni hemen ditu nintzanean batzuk etorri ziren honatz. Da, lekitxarrak bai guazan hainen Ameriketan ezauterikuak, nire gurazuen zazakuak. Eta lekitxoz gain, beste, ez dakit Ispaster edo Amoroto edo beste baserrietako jendia ere Ameriketa edo kanpoa ateatzen zen? Bai, lekitxarra baino gehiago. Ipaster, Ailustia, Munitxibar, eta horrek gehiago. Baserri gentia lekitxarra baino gehiago eguan Ameriketan. Eta zergatik uste duzu jute zala inbeste jende kanpore edo? Nik uste dut baserrizan gelditzen zen etxeko jaue mutilik zarrena, zemeri zarrena. Bestiak biharratu pabirben kanporat. Da batzuke bakatu herrira, legitxora, eta in general gaztena, hemen gelditzu baino, nahizago Ipar Ameriketara, ero Australiara jutia. Eta zuk noiz bat aukera ukitzen zenun familioiekin edo kanpora jundako jende horrekin hitz egiteko edo? Igual familiek zerbait kontatu, nire semia edo senarra edo? Nire ara junitzan, beste ni baina harino, amotu neun zan abade bat, Santos, Rekalde, juzan 5 urte harino, ara. Eta 5. urtean, etorra zanean, lekitxora, etorra zan mendizara eta ikusi ustan, ingeles dizionarizuaz. Dezauz da, zezauz da. Hemen Ameriketatik bihatzen dabe etxietara kartak, baina ez semilak eskributa. Bertako etxeko beste estudianteren batekero.
mutil gazteia eskolan dabilenak, erolakuen, da ingeles. Da, usten dabe, abadia jakin behar dabela ingeles, da nikenek izan. Baina, lekitxo honen, neban, inor topaten, noke elekien hori, da pentsan eban ba, latina ikasik gendu nian, da dizionarizu bat, erosi ingeles be, da eneike ba. Da hor, Santosek ezaguzan, nahi bozu ingeles jakin ikasi, etorren neuaz, 5 urterako. Eta 5 urtean, hobeto ikasiko zu, 40 urtean holan baino. Horretara jukin dian. Bizok, eskualdunak biharre egiteko. Eta normal, ateatzen zen jende guztioi, Ameriketan edo, Estatu Batuetan zertan itezun lan? Artzain modure jutezien edo? Gu, parrokizan. Ez, baina normalian, kanpora ateatzen zen jendia edo zu gaztia zinanean. Zu gaztia zinanean eta norbait ateatzen balen bazen Estatu Batuetan, normalen bere ofizioa edo zein izatezan, artzain jutia? En generale, hemen ditundikoak artzain, da batzuk ja, erretirata eguazan eskondu batzuk bertakukin, ero eskualdunen umia bertakuak, ero hori, da hainbat legitxar topan ebazan, hemen ezaguturikuak bertan. Da arekin, jazetan, da juntatzen dian, ero Gabon egunez, ero Bizamonian, ero da edertu. Eta nola etorri zan pixkat zure bokazio hau elizan mundun edo sartzeko? Paisaiteko, eta gero bade, eta... Bokazioen frailekin egon ginean gezenok, estudizaten, da han, hemen, batak zabane, abadiak zauzta ia nahi bote, seminarizaz joan da, bai etzazan da, eguazan 5, neure lagunak, doia zela. Da etxien zenen ama, honeke badoiaz seminarizera, eta hon, bigarren urtean batxilerrakua bakarrak emerdot. Da, esan abadiari, zupuen nahi zura zuen. Da, haulatxerik. Etxean orduan animatu intzizuten seminariora juteko edo? Ez, aitzak ez eban nahi, lehengotan, baina gero baietzera. Da, gero beste guztia danak itxiben, eta neopak erkurtzen neban. Eta aitak zeba etzun nahi zu jutia? Nahi joan beren ofizizua hartzia. Bera kontratiztea zan, orduan temporan lakuan, da dibujuan onan itzan, da uste beren hori hartu gane bala. Bere bidea jarraituko zenula edo. Da gero, arek urte benian lakuan, da zer da, ez eban nahi, ez beinazi bara lakuan, ia baitzen baru. Abade entzak gero ezauztan hori. Eta ze urtean gutxi gora bera hasi zinen, zein izan zan zure lehenengo urtia seminarion? Ze lekitxoan hasi zinen, ezta? Lehenengo urtia, Saturranen. Gipuzkoa baina ondarrune bertan. 5 urte Saturranen, 4 urte Bitxorizan, eta 3 urte azkanak Derizon eta Antxe, abadeen Bilbon. Eta zein izan ziteken zuen egun normal bat, edo normalian zeitezen duten? Goizian goizeki, lehenengo hasierako urteetan, Saturranen zundetenean? Saturranen, gugin izateben zala humanidades. Así que eskolia, ikuan, 6 txertezetan, altza, oiak eta egin, mesia, armozua, da eskolia. Klase bi, eguerdi arte,
Baskarizan txan, da errekreua. Handike ordu bitxa erdizakero, eskolara, da zirak arte. Merizendia, eskolara barriru, da gabe arte. Da sortzia behatzakero, geure apareiza, azkaniko bizitzi eliziari, da lotara. Eta ze ikasko zenuten latina, ze gehiago? Ba, hori, batxilerrian in general ikasten dan alakuan. Gramatikia, historia, geografia, latina, da behatzia asignaturare izaten, batxilerra izatealez. Arte ere ematen zenuten? Ez en general ez. Historia larruan. Historia da aurlakun bai baina. Eta ze oroitzapen dituzu, zuretzako ze mozko garaia izan zen hori? Seminarioan zaundeneko. Bale, lehenenkotan umetan, nehar. Ba, 11 urteaz. Gero ba, aiz esan geure hori. Lagunak egin ja, azko, ba, zaturraran leku txikiz esan, baina, 5 urte egon ginean, da bai egon ginean hanen, lehenko urteetek 5. Iza 1000 bate estudiante. Eta normalian harremana zenuten beste kursotakoekin, edo normalian? Bai, bakar, hori lo egiteko difizitutan, ba, diferente. Lehenko urtekuak, 2. urtekuak, 3. da. Baina bestelan, danakin. Eta normalian lo zenbat itezen duten, gutxi gora bera gela bakoitzean, edo? Gaztiak, ekutzen genduan gela nahozizak. Da, igual gela baten eroten ginen ba, 30, geure 8ak, mesa txikitsu bat. Eta ze irakasle edo ze maixu izan zenuen? Egenean bertako abadiak eukagun. Eta ze mozkoak ziren eskolak ematen eta... Azte guztizea. Eta beraiek izateko modua edo beraien personalidadia ze mozkoa zen zuekin? Gure abadina eukagun bat ondarrotarra egun ondan abaderik onena. Dora Andone Bastaratzea. Zan, kontularitza, buru bat eukan kantak abestizak. Euskaldunenak buruz ekizan, da beste abade batek ezaban, honek galdu orduko egin den dugun liburutxu bat eurekin. Da egeben boga liburutxua gauzari polizena. Gero, libertade gehiago eukaun, ondarra eukaun itxasuan mendizak eta hori, edartu. Beste, bitxorizatorria zan edifizio handizak, ormen barruan, da kanporikana esan ikusten ezer. Dana barruan. Bai, pixka kaiola izango balitz bezala. Eta, saturraran entzaundetenian edo, eskursioak itezen dituzten asteburutan eta horrela, edo? Ba, eskursioekan zirien algo, oinez, gero mendira, gero inoiz baita erun gaitxue, itxasotik, beste herri batzutara, da, gehizen esan hori, ibili. Ero mendiza eta oinez etxegen duan, urrunera arte. Eta nekatu ez? Nekatu, inoiz, handik, lekitxora etorri, mendizatik mendiri, eta mendiri juen bebai. Da, gaztetxuak ginean, 13 urte.
Eta normalen gurasoekin jarraitza zenuten harremanetan edo etortzo zen? Hemen urrian egon ginean, gurasuk etortzen hilin behin bizitzi ezen. Baina behin bitxori zen da Bilbora sekula urrun zan. Eta nola joatzen dituzu bisita horiek gurasoenak? Gurasuk etortzen zirenean, bertan ibili, baina gu lekitxarre juten ginean, Satorren ondartzan, da gero motreko alderatze eguan, basaretsu bat, da tabernalez, da antxe etxeken duan, geure merizendatxua, etxekukin. Eta normalen juntatzen zinazten beste guraso batzukin edo normalien? Bai, en general, geuten ginean, lekitxarrak. Nire kursuan 6. Urrengo kursuan eguesan 5. Urrengoan 3. Harinokuan 2 eguesan, dana bat etorte zirien dan. Danakin, alkarreaz, sekulestu galdue, zer lekitxan, zer pasaten da nire etxian, kontatu handiza. Eta lekitxoko lagunakin, esan dezu gehienak juntziala seminarioa? Baina gelditu altzian, herrian, zure lagun batzuk edo... Ze kontatzen zizuten? Horrekik ero etortzen ginean da udan, ekutzen genuen 3 hilabete bakazioak Gabonetan, azte santuetan, aztetxu bat alakuan. Bai, zelan tabizain eurek. Euren estudioetan, beste batzuke, itxasuan, arrantzale, deurak gazte-gazteetatik arrantzan. Da gu, ni hogetu 3 urtea zein itzan abade, ezkendula ezer biharrek egin, dezaten duan. Biharra ez, baina gauza gogorra da, 12 urtean estudioetan egotia. Eta hortan, zu bezalako gazte batentzako zeintzuk izan ziteken lan irteerak edo lekitxoko gazte batentzako zeintzuk izan zitezken bere ofizioak edo. Normalian, arrantza... Batzuk arrantzan, beste batzuk urten dabe, kapitxan, baita makinista bebai, hori Montrauneko kooperatiban bat vicepresidente egon zan. Eta normalian seminarioan sartu zinezten gaztetxoak ez, baina hemen lekitxon herrian gelditzen zen gaztetxo batentzako zeintzuk izan zitekeen irteerak edo lan irteerak arrantza edo fabrika baten lan irteerak? Arrantza, ero fabrikan, ero liorrekugak gitxio. Dana zen arrantza, da gogorra. Da hone izaten dabe. Eurek gazte-gazteatetik hasi zirila. Bitze gogorra, baina urte honak eukibin. Orduan, hasi que arrantzan ibili zen nape, ederto gelditzu zerian euren familizak eta ondo. Eta urrengo pausua behin Saturraranen urte batzuk eman zen ditun, eta urrengo pausua zein izan zen? Bitxorizera. Bitxorizan eguan, seminarizioan nagozizea. Hau Saturran zen gaztintzako, lehenko 5 urteak. Iza batzilerko urteak. Da, bitxorizan zen, hori, estudizuak, filosofia, da honek soziologia eta honek gauzok, eta gero azkanek urte ziren teologia. Eta normalian disiplina zertzen, handiagoa zorrotzagoa izatezan edo? Bai, serizu. Saturranen zan lagun da profesori
gehiago bitzen zerina hori, olgetan da erostetan. Baina bestia ja profesori izan, da ezen duzen ikusten eskolan bakarrak. Baina eurekin, distantzia. Eta normalian, urrengo pausua Saturraren egon ondoren zizatezan. Bitori jakutia? Bitori zera. Eta ze iruditu zitzaizun beste batzuk bidian gelditu zianian? Espero zenun horrelako... Lagun beti. Beti, da, honbe bai. Eta normala izatezan, igual urte batzuk ikasi seminarista izateko asmotan edo eta gero estudioak guztia? Bai, en general urte batzuk entza alakuan, ia etxe behan, ia batxilerrako zemat urteero enbate hotzen, konbalida. Bai. Da, askok, hori konbalida eta gero handik aurreratze egeben. Irteera bat izan ziteken, errekurso gutxiago izan da edo, ikasteko. Da, baita inor, batxilerra entza gero, baita batzuk abogabo sartun dira seminari zuen, da, honun beste urte konbalidatu. Eta Bitorian zenbat denbora egon zinean edo? 4 urte. Eta klasiak zenbat pertsonetakoak, zenbat ikasle izatezen ezten klasiak? Klasietan, han egon ginean, bizkaikuak, bitxori alabesak, bai, da eguesan 50 klasiak, beste batzuk, txikizo, baina guria, baina handizo esan gehien, egun ginenak geure kursu zen. Eta zeitezen duten, edifizio baten klase jaso eta bestian loin edo... Han eguazan, bitxori zen, edifizio bat hori latinuntzako, lehengoko bostekoa. Bestia filosofugak zirian 3 urte. Eta teologizakuak 4 urte. Separaguak. Pabelioak zirian, 3 pabelio separaguak. Eta normalean klaseetan erabiltzen metodologia edo zein izatezan? Normalean zu izatezan irakasleak esplikazioa ematezun, eta gero ikasleek... Gero, norberan, eguan, filosofia dalakuan, estudia zinekien hor abitazioan. Klaserako bajatu, da gero handik ero errekreua, da estudiaten, norberan abitazioan. Eta normalen egun normal baten zaitezina zen, goizeko 6 eta piko aldea... Bai. 6 erdizetan, hoetik altzau, da inoiz egun ginean abitazio baten, bakarra izaten dalagoen, 4 hain jente asko batu ginean dalakoan, giputze batzuk, baina alabeza da bezkatxarrak, da 4 alako baten. Detxeken duen arpeza eta karbitzak alakoan bat dutxara zuen. Detxeken duen, bueno, egunero hartungo dutxia. Etorrezan negua, da negu baten eguan 18 bajo 0. Da urotza sartu genduen alakuan, batan buruko minak ez. Bestia, zurretatik odoletan alakuan aizezan azkana. Eta normalian seminariotan janarila eta eotezan... Ondo izatezan, bai. Lehenko kurti zerian ondiok razonamentu ez baina janari jalakua. Da sarretxan ekarte ben, jateko injiarrak eta hori jalakuan hain garbi zerian egoten, kokotxuak. Da batzuk ezin eben jalakuan. Beste batzuk, ikasin duen, danan jatea.
Da, ondo. Eta gurasoak bitarten pozik zeuden, Gurasoak pozik. zeite zenean, eskribitu ite zenean? Eskibri duten genduan, alakoan, aztian bat, amauzian bat, alakoan. Baina urrian ginen ez hilero ikutzen genduan, gero bizitzak. Da, eskribitu zen guztizan, dana irakurte ben. Así que, ez zegoan sekretorik. Eta zuk nola dakizu irakurtu zenutela edo? Baten batek esan da, edo irakaslek beraiek esan da, edo? Ez, norberak, hori, da, etxen genduan, da, erdera, orduan. Guk seminari zuen, eskendu neki eskuerazko eskolarik. Profesori bai. Berba, eskuera baik izen, da ondo batzuk. Baina ez gramatikarik ez ez eskenduan ikasian. Orduan dakizuen guztia, hauz. Ja. Ze zure ama hizkuntza edo txikitan hitzeindako hizkuntza euskara Bai, izan da. euskara. Eta gero ja behin Gasteiztikan, Vitoriako seminarioan 4 urte eman ondoren, hurrengo pausua Bilbora jutia izan zen. Ja, azkenengo 3 teologizako urtiak, Bilbon egin ditu zen. Da Bilbon, ordena, da, egin jena bade San Francisco Elixen. Eta nola gogoratzen duzu egun hori? Abade ditian eguna? Gauza ondizia, izarratia laguen. Azkana, amaitxu dauz, 12 urte, estudiante ez. Da, handik, seminarizotik, jugen jan San Franciscora. Ja, jantik abade, jantik barri. Da, gurasoak eta etorri zirian gero. Así que, abade gero, ja, gurasoekin, jungen jan, bagotzen etxera, da handik 15 bate egunera hartu genduen karpia. Nora goia zen abade, da nire tokazaten legitzotik, mendizara, urrian. Da hemen, 15 egunian, jakin barik, nora jungoarien, mendizek abadik zoten, hemen zauzarlago, eixue, domeketan mesia emon, da holan ikusin gozu, zer dan parrokia taut, eta gero, bertan. 7 urte. Mendizen, edertu. Etxin iotielez. Eta izan zinazten izendatuak. Zu izendatu zintuzten egun berdinen, zenbat izan zinazten? 33. Egin dian abade egun baten. Beste apur bat gitzitzugo, hor Donostian, beste horren beste, Alaban, eta izan abade gehien egin zan urtia. Da gero gitxio, eta ni Ameriketara zuen da, behin etorren zanean honatz, bater izan zen, ni baino 4 urte gazteio zan, estudizioetan da. Da, honen zemate egitzen dira zabade, da, 7 urtetik bat. Da gaur, ez dakitze. Hemen berton lekitxon, egon ginean inoiz, 15 abadek. Lekitxar bakarrak. Gazi, gruporek handizan lagun artian da, gruporek handizan geu ginean. Eta Mendexan ondako 7 urtiak, ez? Zemoz, nola gogoratzen dituzu edo, zeite zen normalian? Neuk ikasi neban bakarrik egoten, da bakarrik bizi zen, da denporia zelan. Irakurri,
asko, da gero ba, astero batzen ginean, Mendiza, Amoto, Gixaburu, Daulestiko abadia, radizu etxegen duan arratekua. Dana abade batean, Don Pedro, abadian, eixue, da hemengo barrezak, da ene zintxan, da astero, da batzen ginean aiustien. Eta etxegen duen batak gauza bat, beste batzuk galorean, dor, da antzen zautu genduan William Douglas. Betorri zanara, da entzane abadiaz lagun, eta bera etorte zan ze etxen dugun da ikusten. Bai. Da gero Ameriketan bezautu dut. Orduan, irakurtziaz gain eta irrati programa hori prestatziaz gain, gero ere bai gandetan eta estugunetan, meza emango zen, ez? Bai. Orduan, Mendexan indako denpora edo lasaia izan zen, ez? Bai. Ja. Así que, bihar askorik ezeguan, baina, posik. Eta bertako jendiakin eta? Ondo hartu zen. Batek zen, hori mututsu hori da abadia. Así que, gauza hondiz esan hori, hogeti urteaz, jente nagusizak zatea, bai jauna, ez jauna, da errespetu da. Orduan jente asko jute zen elitxara. Etxe bako txadak euken euren zeregin eliziaz be. Elizik arbitzutia beste jaut, hori, lorak ipintxia. Bai, jendian bizitzan pixo handia zuen. Pixo handia. Da, berrota 8 etxe bakarrik guazan, famili. Da, abade bat. Amoton, pizkatan dizuet, abade bi. Legitxon 10. Da gaur, bidaoz, da ni berton erretirata, da patatako benitxok, 85 urte. Eta gero ja Mendexan 7 urtein ondoren? Horte Ameriketara, besteik ezagutzen. Etorri zaiz, Ameriketara, dengo beko alderdi guztiza, eskualdun eta hoz, da honek hartzainak. Dorrek gehienat iraz eskualduna. Da ingo alderdi erdiza, zukein, da neuk beste erdiza. Dolan egon ginean bost urtean. Hori Santos Rekalde? Santos Rekalde zeaz. Eta baztenei, berak zenba denbora zeraman? Harino, niaz baino, harino, 5 urte. Eieban, da gero beste 5, da etorre zan gehiorik esan etorri. Venezuelara juzan, arreba batekoan Venezuelan. Alarguna, da arexe juzan. Eta nola zautu zenun Santos Rekalde edo? Antxe itxiban hori, abadetzia, hor dutxe, da, kaixalakuaz, emautzan atake bat eta kompletamente galduen bere fakultate guztiak. Eta orduan, pixka montatzen, Santos Rekaldek proposatu zitzun, Estatu eta Ameriketa jutia? Bai, ni 5 urterako. Jointzan, da gero ene bani bueltialako eta amentu eta eso da. Ja, bertan ikasine balez, bertara. Eta ze espero zenun zuk Estatu Batu eta edo Amerika, ze impresio zen?
erraztasun erokeizo zabalo da hain jente hain diferente, hain beste nazionalidade diferente alakuan, da beste erabat, hemengo herri baten ero alaku egon baino gehiago zabaltasune handi zau. Da gero, irakorteko be gauza libertade gehiago eguan asko be. Zuek abadiek irakurtzen zenutena? Ba, edozetako. Eta hemen eguan ambiente bat esan hain ona. Da bai, honeaz, ailusteko abadiaz da hartu hori asko eskerute ginean. Da gauza asko ekiun, baina ez eguan hori lakurik. Giro aztertzan oso itxia edo arna sartzea zaila zen? Bai, arna zerik ezin hartun da, hemen. Ero hori eskurin kontrolatu zela, beste jalako gaut, hori eskualduna zarilako ez da ezer, gero ia hasi zerian etako da hori hileak, tiroteuak, gauzia, demen etortan zen, zer da, zure lagun bat auta, bezdieta. Zer pasatzen da hemen da, ez da kontu zibili berda. Da lehenengo zetorren zanean bai, juten ginean, da ia on gozen Donostira ero buelti etxen, da geltitzitu duen, da nortu zarie zer irubidar geltitzuzkoigu. Da, metraleti ipini arlako da. Nor da hori erotzen da, non automelioa da, ez errentataro, nor zarazu. Da, fulano, da. Gure karneta Amerikan uzan, dau, ze klasera. Hau dino, neure izena, hori, jute esan, soldaua lakuan, kapitxana, zer esatzen da benarek, da besti epa, neu anguak etorritza, baina ze pasatzen da hemen. Guk ez dugu zer einera, gero esatzen da bena. Así que... Orduan, giroa nahiko komplikatua? Giro komplikatua zan. Da jentia bildurraz, ebixen. Gero handike, nintzen zentzematen urterero, hasi ziren abadiak, hone etxipa kartzelan, espetxeratu da autobestietan, neure lagunak, da neuke ezaguturikuak eta Orduan, esan dugu estatu batu eta iritsi zinean edo... Zainan, hau beste totalmente diferente da arguan, da hone etortzen den zanean hemen izatu zen, hau eta zauzen toki zen, hobeto zoz da. Askatasun handia hua? Bai, askatasuna. Da gero, gotzainak ibe orduan ez zirian pozik, hemen. Eta estat bidaiaz, esan duzu iraian bukaeran, 76ko iraia, septiembren bukaeran atea zinala, ez da? Bai. Nondikan atera zinen, Bilbotikan edo? Ja, Bilbotik, ukten duan, beste abadiaz, bizo kalkarra zain juginigan, da Bilboko Santos dani, da Martirrino, Bilboko embarkazioak, baina da zan pasajez 12 bakarrik. Da bestia dana biarra da kortxua edute benaratz, da egurra ekarri honatza da horrek. Da utzik jugin jangu, da geu bakarrekin dira pasajerunak. Abadebi. Da jugin jan kapelan. Domeka bi, uste dut,
euki gendula, da Messi emon, eurari, domekabitxan, da bizone biajia zan, hogeta magoz dolar. Bost janari, erreten duan hori, tabako, da puro, da busien galtze genduen, erarizak eta hori, gaztu guztizak, hogeta magoz. Bizona. Eta zeinek adostuzun tratu hori edo zein? Santozan hori gitanua. Horraz ezana. Eta orduan bidaia gustokoa izan zen? Ba, ondo. Ba, hor, ofizialetik goratz, eskualduna esamre zen. Bihar gina, titulo bakuak eronor. Erozelakua. Dana zeria, eskualduna, kosineru eskualduna, kamareru eskualduna, kapitxan eskualduna, ofizialak eskualdunak. Eta iritsi zinaztenian estatu batuetara? Esan duzu 12an iritsi zinaztela urrian 12an, ez? Kasualitatea, Justo, Cristobal Coloniaz, batera. Urte batzuk beranduago, baina mende batzuk beranduago, bai? Datxun ginen hori Houston, Texas bekaldera. Horra, da heldu ginen 12an, gabeko zazpiretan, ja ilun. Da kapitxanek zaban ez inoke zeleke urten, peligrosura. Houston, portu handiza, baina peligro handikura, da arek eta urrenko geunera arte, behatzezak arte, danoke barruan. Da, aneo ginen, urrenko egunera arte. Da urrenko egunean, urten genduen egan, jente asko, da hori razaskoko jentia. Da Santosek esateban, bene-benetan eskaitxuz eskerrak, bitu, zelan behiratzen da ben. Da, handik, tartan duen, 3 egun ingen duen, gelditzu eta enja geure parajera juteko. Eta zuen parajera heldu zinaztenean? Aire joan, bera egon zan lekuan, ezautzen abadia, da gabeko ordu batetan, heldu inigan, da zarratetan, da bentanan arrezeaz hori bota eta hori, da altzazan egan zer, hau da, baina ez hauz bakarrik, eta ez beste batek arrerot, da engindik ezelo horrak da, bai, da gero antxe honezan negue lagurtien. Da zan, bera parrokua irlandesa. Eta nola zan bere izena? Malaki McNeil, irlandesa. Ezek izan erderarik, nik enek izan ingeles, baina edorto konpondu ginean. Lagurte alkarreaz, da gero arek eta bera erretiregu arte, parroki diferentietan eugenean, baina beti alkarreaz hilero, da geure eskursioia alkarreaz beti. Orduan lagunan atopatzen? Laguna ondisa. Ja. Eta garai hortan irlandesak egotezian elizan sartutak edo bai. Hau airejo bertako abade gitxiguen bertakorik. Da gotzainak lehenengokuak frantzesa zirian, frantzesatik. Eta hor gerra aurretik eta gerra ostian hor airejoko gotzainak joan Irlandara deskatuan mesedez abadiak berda bezala. Da presentazirien 25. Da batera. Así que abaderik egiten irlandesa izan dagan. Da nitxun izan egan, guazan 10 bat ero gehiago irlandesak.
eta niri tokatzen zaten bat, neuk onena, eukin eban. Baina Santos, harino bertan egon zan, dezauzan, hauzi da onduen eta pasintzi eta egon zinek da. Beste batzuk, neuri etxaku izaten da, ez da bataten egin konta zendukinak egun birik. Ba, ondo. Eskoli euken, ba, zazpi gradura arte. Dezagutzen, bueno, azte hunez, jongo zara ba eskolara, da, ze graduetan da, lehenengokuan, hobeto, ba, maestra da monjatxu bat, eta da, mexikania. Harek erdera daki, da, areaz entzinik ezalakuan. Da, eskolan, junizan, da, 6 urteko umikin, da, 7 urteko uken, dalakuan. Da, orduan, ba, erre etxen eban, da, zautan, da, hone eskolan erre barekin da, erre zinik ez. Da, zine zen izeri bat, erre etxen eban, lehengoko urteko umikin. Da, mormoien periodikuan agertu zen, estudiante bat, denego graduan, ziarru erreten da dena. Da mormoiak ezileki, ez kaferik, ez alkoholik, ez tabakorik. Gainera, aida joan indarra ondila... Ba, aire joan alako bertan jutan, euren estatuan baino, mormo gehiago da hola, aire joan. Bai, da eskolak, eliseak, ayuntamentuan, da mediko, ospitsalak eta gehienak mormoiak. Eta normalen mormoian... Orduan pizkate bauan alakuan. Tensioa edo? Tensioa, katolikuk eta hori, ba katolikuk zer izugo eta bauken erreziaz ari, baina errezen ganetik eguesanak, gehienak, dan ziria mormoiak. Dentan uguezabak eta baitxa honepe, biharrian, soluan, da lurrian eguesanak, uguezabak, mormoia zirian, da zarritxan horrek esateutzen honeri, Sudamerikan ugari, etorzan ari alakuan, zer leginotan, katolikuak, bueno, biharra nahi zugealako eta bai, da familiako eta bai etorri. Da esate, domeki da etorri geure elixera. Ba, zuen elixera, bai badao, baina urrun etxen da eta geua ze etorri zinik ez. Handi deporak itxera esatu zen, mormo enbirzari, da bautizau, da ez du, ba, ez pozu nahi, ez daukazu biharrek. Da zike, erdi obligau etxe bezen, familio zuga mormo etxen. Da inoiz, pasazat, gero etorretxa, eskondu nahi dotalako eta, da nortza eta, haman goberrekuga, da katoliko eta ez mormoia. Baina gurasuak obligauzkuen umetan mormoetzen. Neuk beti izanaz katolikoa. Da gaur zer pentsat duzu. Da nik katoliko nahi dut. Eskotzia, egartu. Eta normalen zeitzatezien, Sudamerikar horiek edo Egoamerikar horien semalabak, ba... En general, gurasuak biharra nahi bai ben, hauri zen osuga. Mormo bihurtu ziren. Eta zuek hori normalian ere ikustetzen duten edo... Nahi bai ben bizi, da biharreuki, da... Bai, jan. Ja, etxi eta jan alakuen ba.
Ba, izan hori. Orduan botere handia. Bai. Edo zuten. Da, mormoia eta katolikua ez zirean zazo baten, konpotzen. Baina gero, bai. Geruo gehiago, da. Inoiz gero ikusiroraz katoliku mormoiakin eskontzen. Da, zer da, beste erlegio batekua, baina alkarreaz. Da, ondo. Gero, euren eztabaidia izatezan, da umiak, ze nun baut zeberduz, da katoliku onabalako berak irabaztean. Eta pixka bueltatzen lehenengo urtera hasi zinenen maistra mexikar horrekin, Eskolan, bai. Maistran izan nola zan? Izena? Bai. Elisa Martínez. Da zan, euren konbentu euken, bertan aire joan, handiz alakua, benediktinaz. Benediktinaz. Eta berak ze irakaste zizuen, normalian? Ba, lehenengoko gradua, onena, umina, irakurteen, eskruten, da nik eba hori... Baina inglesez. Dana ingles, da ia ba, belarrira etxen bazat umien hori. Dane honitzen ba, eta ez. Iru gero lau hile, gero bigarren gradura, da ian ez zer izu, gero iru ralakugan, da gero honek nire parroku esaban, nahi kura da, hone guaz etorri berzara. Da zer algura, golfian neguaz. Da ona zan bera, da nik enek zer zan be, sekula bikusi barik golfa zer zan. Da, gero guztau. Da berroi urtian, gustora. Aiz ezan gure hori, ize horreaz, ize egunero, jun bihar. Eta inglesea orduan, pixkanaka moldatzen zen, Bai. Da hori esate bana, algoen, honek, William Douglasek, esate bezan, ez alakotu ikasin berduzu, berez, da tranquilidad. Azte zarinen amesetan ingeles, ondo zoz. Baina gogorra da. Da gero norberak irakurri nahi esposua eitxuten be, da beti keltetxuko zatzu berbaren batero hori. Da gero, hau, bai, dizionarizu ez alakuta. Gelditzu eta geldika. Baina, honena zan, hori zermoiak egiteko, bezausten, hori enien beroduzuz, zermoiak, da ingeles bat zelan nengo ba. Da bito, amendo zain bat eskualdunen umiak, hor eskola gradun barik, beste eskola nauz jauan. Amazortzi urtera arte, nalekuan, da horrek launduko zuen. Da zeitzen eban, egin zermoia, erdera, da eskuera lakuan, da gero bai urarik, ipini hor zueke, ingeles. Da urak ipitxebena, ingeles, da on, egin nazue, zintxan, zeuek irakurri, da gero nik etxian, entzungot, da ia pelarriz zeo zer. Da, amauzgarren egun ane honezan predikaten, ingeles zermoia, da gero handik urten danak hori, ze ondoin jozu alakutan, zezaten bez. Da, hau talakuta, very good. Thank you. Eta normalen Eliza hurbiltzen jendia ze izatezan, euskalduna edo amerikanua? Dan amerikanua. Da erderan neuk etxene ban, asko eguazan, honek, erderazku gape, etortzen zirenak, daren bautizuak eta eskontzak eta horrek, neure kontura. Da dotrinia eta hori neure kontura.
Eta horre euskaldun gutxi zoden momentuko? Da, euskaldunak, nagusizak eguazan, da, butile eskonduakuak, da eketortzenean, baina sarren umiliak, han bertan jazu parira zareke ingelesek izen. Eta konparatuta hemengo ohiturekin, egon zan zerbaitola harritu intzizuna edo... Ez, Amerikan ona da, entzun da hori errespetata alakuan, ona. Da gero ni, domekaz da hori etortze zerian honek, hartzenak eta errezan bizizenek eta nauzizak erratirauak eta da. Guazen horra, da nora eta tien etxera, da tia antra sartxu bat. Baina harino, zan, beren itzi zan eskualdunentzako, jaten, da bat, boring house esate dut zauna. Lo etxeko eta hori, bai. Da gero, erretira eta alakua beren etxetxua, da etxe txikitxua zan. Da, etxe ban, musian da, enalakuan, da hori bokadilua, da etxe ban alakuan, baina uskiza alakuan. Da, antxe, domeketan txuten gindigan. Nire azkaneko mesia moten eban, zazpiritan alakuan, da zortzietarkoan eskualdunakin. Da, eurak enukean automoilek zalako eta eurak etortu zirian, gazteak alakuan, da hartu ni, eruen ara, da gero gabaz haumatxutakuan, horra. Eta normalduan? Ardizan, gazteak ardizan. Da bestiak erretirata eukuen euren etxia eta euren hortutxua edo hori. Da, eskolan horrek, seme alabak. Da, han, semiak gitxi, arek erguen, baina estudiatiek neska gazteak 17 urtekugak, horre ziren nire maistrak. Da horrek etxe ustein alako eta gero irakurritza. Orduan laguntzaile desente harkitu zuten? Bai, horretan. Ondo hartu zizuten? Bai, ondo. Eta normalen ze kontatzen zizuten hartzaiek edo ardilan zuten lanai buruz? Zertzen lan? Hor Ruperten, eguazan, zei amarretik beratza hori alfitiak. Alfiti izaten du, ardigu zabak. Da horrek ekuen eskualdunak biharrian. Eta martitxik urteteben herri zan eguatzen, martitxik gabonetar arte mendizan egote ziren. Eta edurrak azte ziren egan hasi beratz, bakatzen, eta etorterian euren hori terrenutara, da hori kortak eguazan alakuan. Da han eukutxu ben Paris noia, kunak etxia. Martirarte. Eta hor, batzez zirian, batzuk ekuesan, 20 eskualdun, beste batzuk 15, beste batzuk 6, 10, gitxio, baina dana bertan. Da horrek hilioke azten duen, astero joan, erririk erri. Da honekin alakuan, da nun jate ben alakuan, beti. Dut manitzan, USA zera alakuan, hane kontatu eskuen gauzak etxeken duen. Egun bate fijuan, da ordua, amitzen errezanen gauz, albo horreko guztientzetako, mesia, da hori, urtean behin, konfesau, da gure jaun hartzia.
Da, ordu txenitze ben. Da, finak, lehenengoko urteetan alakoan zendun etorre ziren. Da, gero, urtean behinekutxe ben alakoan, eskualdun egunan, dantza, da, apareza eta Ruperten etxe, da, etorre ziren albo errezetakuak da, asko. Da, hor, ambienti eguan, primerakua. Inoiz, etorritxa pasazat, aparitzan, eurak etorri aparitza, da, gero traguak errezan alakuan deuri. Da, goxeko giruretan, timbria. Da, klaro, nire habitazio ere zegoen timbria, baina parrakun bai, da parraku altzata. Ze pasatzen da? Poliziza. Da, ez da zer pasau alakuen. Bakarrik hemen doz. Hiru eskualdun. Hemendik egune kilometrora. Dozenak eta lagunak eskapa hotze. Da, dinuzte, ia nokerun goen. Da, neukeruteko, baina nik ezen jot. Ni poliziza, bertorko errekunaz. Da, ez dinua, abade eskualdun hauku, eta iaretzek ere edute magaituz. Da, ia erunekin. Da, zan, dometako goxaldia. Da, ia, biharri nazi orduko bai, neuk eruten botu. Da, bueno, bai, da zelan, algo da, neuk esakutu. Da, erune bazan. Horra, eurene horra. Hane, alegin nuen kafe berua hartun, da, buelta. Da, gero neukan, Ruperten, mesa bat, ingeles. Lehirutzen eman da, ero latinez, pentsatzen orduan, latinez. Gero, beste herri baten, han, erdera. Erdera etxen eban, aurreko erdalduna zanta. Etorri, da gero, umilari, da, esaten nuen, ze pasatzen da hemen ordu. Da, goizeko alako duen. Iru zirian, ez duzu apuntako ez da alako duen. Ez dugu ez da alako. Bai. Bakaldu zirian gauaz. Da, bestiak ez zirian agertu euren ezazoian alekuan, da eskapa dutzen, da nik erune bazan. Orduan, egon zinen lehenengo 5 urteak edo estatu batuetan, Ameriketan, oso gustora egon. Gustora, bai. Eta jarraitzezun harremanetan hemengo gurasoekin eta lagunekin, eta hola? Hemen, lekitxoan edo... Ez zegoen, egon zirean lekitxarrak baina ona zan sarria, da ni baina harino egon zanan, parintiak ekoazan alakuen da. Da gero, ona etorre zanian, ezin eban barriro joan. Uezabak ez eutzen alako eta. Baina, berene hori osabak ez eutzen nahi zu etorretza bai, da neu antzen naula, egia bat zan papelak eta etorre zan alako eta. Zer pasat alako da? Zer pasazan? Da berak ez euken errurik, baina beste lagunak, ezaban ez, aurretzen erru izan da. Da guzabak zautzen kanpora, da ezin zirik ez du gehiago zartun airejun. Baina nahi eban, da ondo esan da, da etorre zen eguatzen hola, da zer da, ez daukaten nora eta ondiok ez dakize ze izango da nire alakuen da. Amitzen no errezen da, bizitzaru zen ba. Zeuke zautzen izan dozun zakte. Da gero,
topaban biharra, biditan etxen alakoan, bai, etxakon asidentia zozer ekuiban, bauzen, ezagutzen bateke, motorikuarra batek, etorri zeiz da. Ofizinean sartuko zara, neguaz. Autobuse, kargako eta hori, da paketiak eta etxeko dalakoen da. Eban da primeran, gero berak eskondu zan, gernikar baten alabiaz, da primeran urtetzen da hon, importa esport, etxen dau berak eta. Eta normalen orduan tendentzia zegoen edo joera zegoen Euskaldunen arten laguntzeko edo... Bai, asko. Lehenkoko eskaldunetan barra zuten dena galdutaro espauko lagunik ero. Hainbat ikusi duze bakar-bakarrek hor, arde joan euren arditok izan dauzena bakar-bakarrek eta neharraz. Da bizarra, da zan ailustiarra. Da hementik ezauten eban. Bailustian epatzekin nindez, arrateko hori gezen astero, ezautzen eban. Da zertan da, bakar-bakarren nago, ez daukaten, baina, hemen alfitin badoz beste eskaldunak, baina enabizten, arekin ibiltzen. Da nok eta, ubezabak. Da zer da, zeo zerre, ero biharrera zirin aertu, zazoz, eurek nalkuen da, zeben ez, zeuretok izan da handik ez da zurtengo. Da karromatuan, bakar-bakarrek eguan. Neguan, edurraz, da karru erazan, otxuan dauke, estufa txikitsu bat, da gero, txakurra eta zaldira. Da bakarketa, ezan eban, ahienan. Da hau jakin txamban eban, hau dela abizera, nintzen etorreko alakoen. Da gero, etorrezen beste anaiza bibi, berenak eta entzan. Bai, pixkanaka bereien laguntzakin eta norbait gertukoa ondoan. Ikusi duzu horrelako hartzaiak edo pixkat, mutu indiela edo... Bai, lehenengotan, danak esate ben. Hai, trena baleo. Da zeba, da segizan urteko nekoen. Hau ez da bizimotua. Ez ikaratu, nepe pentsatzen eban hau, lehenengo eta zeru izango zana, joan da, haitxu bez, ingelesa, auta bestia da, da hemen egun berenaz, da, egun guko balitzak hori trena, nego lekitxora. Baina, gero egin. Lehenengo urteak pasa ondoren estatu batuetan, esan duzu lekitxoa etorri zinela posturten ondoren edo lehenengo aldiz? Lehenengo aldiz. Baina, ez hauzen ez, alakuan ezilekila posturtian, hau itxasua, urrunei eta alako eta ezen, da beste batzuk joan da, ina hori itxa esan, da, bueno, banoi alako eta, bueno, noiz etorko zara da, lau urte galdurot, lau hile egon gonez nire, legitxon. Da, hau izpuak, zautan, bueno, bakitza asko sufriu zuna, hemen da hori alakoen, baina nahi lagunduko zut. Pasajia hori. Arazkuan, nepan, eta mauz. Da, onatz. Da, ondo. Horre honek nire parku egon zanak, esate ban algoen, danak, noiz dator hori, esan da, esan etorkora. Da paukoa honi, Pokatelon egon izan, da Pokateloko unibertsitatean eguan kapelau eskaldun bat. Baina bertan jazua. Ramon Etxeberria, Aitza Iaku esan. Da bertan jazo, da bertan abadein, da hori unibertsitateko hori kapelaua esan. Da argiza, musikua,
berbetan dalakuan, primerakuan da gauza preparate bala ondo. Da, baina, euren artien eguan, inbidiatzua bade artian. Bai, hori gaztikin ja, horrek, libertate asko eta ipitxita beba, goizan. Baina, nahi neuke ikustia parrokizan, iaz etxen daben. Gazti parike, unibertsitarizu parike, erozelako edadekuak. Da, ez eusane, zatozen igan arguan, bizoke junguara. Da, parroki bat hartun gogu, da bizok. Da, obispuari zautzen, da baietz, obispuak. Da, bueno. Zintzen obispua momentu horretan? Orduan obispo bera izatez orku zan, erdi misuritza olako orkua, baina han bertakorek ez da horrela ez ba, bertan. Da, fina obispua, ona. Da, alegin egian erdere ikasten, da, etxe ban, nia ze erdere etxe ban. Aportuan, baina ondo. Da, nia ze ona izan. Eta, komentatu ezu, zein izan zen zure lehenengo impresioa, 5 urten ondoren, lekitxoa etorri zinanen bisitan edo? Asko jauze zela lekitxon, da hori euren artian be gogorra lakuan. Batzarrak edo zaiz zertzuk, eguazan eskualdun batzarrak bestia beste alderdikugak eta hau eta bestia, da inoiz hemen pasazan, Elixan sartun, hori Guardia Zibilak eta zai zer daleko da jentia sartu zen, da Elixan barruan tiroteua. Eguan, da bota baina gomazko horrekin, da neskatxu bat, begizan hori, sarteutzen, 18 urteko gero, eskola maestri izateko ero alakoen, da begizak alduan. Da, gero tiroteua eo zirian, berton. Da, ez da inor hilbazan, alakoen, baina gaztin artian. Da batzuk neuke zautzen nabazanak. Da gero hor frantzesara batzuk eskapa eben, da zirien, da, inoiz eskualdun bila aiztabi Ameriketatik, da neue hon izan errikuak, etorrezen hona da nahi eben horra lurdezera joan. Da, automoila topako hori, jugin dian. Da goizala, hor polen, zazkuen, bakizu lekitxar askoro zena hemen, ostatuan, da neukenuko zaitzuet, eurak ebizitzaten. Da, ez batzu bihar baritoz, da gustatzen jake inoren jutia, da iez zeo zertzu, ero, imototzen, engo, jogin janta, hogeta zazpi. Eskaldun emendik zilauak egozan. Da batzuk, zemat urte okiko ban ba. 18 bat urte ero. Da hori, gaur bertonto alakuta, akordago etxen da. Zean jungin dian, da hori, apareza. Geuko pagagin dula hori. Da, zerren, baina zuka eta da, etortzen da, ez ezin joan, baina etortzen zako zen lantzin bene etxekonen batzuken gu bizitzaten. Da, gero handik etorri nian, batek esan eskerrik asko, nire alabi ikusio zue han, alabi bai, da horreaz, nobizuaz. Da bai, ene bane alabi zautzen, baina mutile bai. Da egon ginen da,
eskerrik asko postu zirian da. Da, hon arek esaten, akordaten ganaz, 17 urtea zane honetan alakoan, da zuek etorritza, dan hori apariza bertan eskualdune etxian zan. Da, hango butilabe hileben, etxabe, da, Andriabe hileben, honek, hemen ditxun da, polizak. Orduan etorri zinean ere ikusi Ba, zen. da horrek ikusi txalako gana, zanako zelan doz. Da gero, abade lagunape, kartzelan, eo zirien, amuriza, Bai. hori gizabunu neo zan abade, da nimen dizan, alkarreaz. Eta ni Ameriketara txun nortuko. Da gero, eskondu zanean, kartzelatik urten da, eskondu zanean, ba, nahi ben, Ameriketar etorri, viaje no izen. Eta eskatu zen, ba, nire hori, eta inbutzen hori, niri alako eta bai etorri, da neongunaz, da on, neure parrogizan nago, da engu. Ba, juzenien pasaportik ataraten, ez zen imon, pasaportia. Ez amburizek ezin izan pasaportik atarau. Da listo eguazan etorteko. Da neskiak eguazan osabak bertan. Ezaben, ba, arek ikusi jaz da ingo hori bueltatzu da. Ezin egin. Eta gero komentatu duzu, lehenengo aldian lekitxoa etorri zinenen, aita eta ama hila etzen ditula ezautu, ez? Ezautu bez. Ba, Madrire urten gora bela. Da gu etorri nian, ba, beste pareja bat, neko eskunden bazan, viaje nobillosa. Da haren aiztia, solteria, da aiustiko alkatina anazia edadekua, izalaroi urtekua, gehuaz, da alkarreaz, ba pateren gogulata. Da zeusten, bueno, da aeroportuan zelan zautuko guze, alako eta, da, ba, haitxa, ba, txapela zeon gora. Da, gero ama, da, alakorako gua. Ule kolore ero, alako eta, baltza ez, ja, zazugur, zuri zero, eukiko rau. Da, gure hori abioia, egun bate atzero, urte bala ez jala eta bestia, tareke urte bena horra baina, gu agertu ez. Eta horren inor bez. Ezan, etxian zazo horretan telefoneri bez. Baina albokuak iguan, da ene ban telefoniziak hartu ben da, jo Mari, zeu zara? Zeran dakizu gara? Ba, bosian. Bosturtian inazeon, bosin, bai, da, aitzat ama jundira zalakua, baina ez haitzu zela topauta onatze etorria zela. Erto, ba, orduan hemen honek ikusiko dabe, hori Madri, apur bat eta etorriko gara egun batzuk pasata gero. Etxera heldunetzan egan, amak ule gorre zeukan. Da, arrabeia, nepe eneban ezagutu. Hainbeste erainoko aldaketa izan Da, ulien alaku eta hori kanbizuga. Eta Zan, lehen? ba, hemen, ba, lagunak egin, jakero, hemen emesak emoten bazan, lantzen behin, da, lagunak ba eskurtzinuak egin ja hori, da zelan tabiltazen da. Orduntze zirian neba, nire badein alako eta lagunak ba, eskuntzak eta horrek, eguazanak. Da batzuk, nego eskunden ebazan. Eta gero hortikan ja pokatelora juntzinen, Da gero, ez pokatelotek etorren izan, da orduan, trufuzera. Abade bat hauen nire parkua beste herri bat neo zan, albuan,
da zeinan lehenengo bera ikusi. Da, ez da, ene, da zer da, parroku egon da, horre triunfosekuga esaten, ia noizoia zen. Ba, hirugarren erreza ere izango handiz eta bakarrik ezin jabela talaku eta bai ekuira bezala bizitzan abadiek eta laundutzenak, baina espanitzan joan bestalakoan, eskatuko gala besta bat bilatzeko. Ezautzat hori bizarre etorkora. Da zarrapatu gaitxik. Da honez gaberarte eskar jungo. Da bueno, edartu. Da esan za, da nordo ba, parroko ba. Hori eskalduna Ramon Etxeberria, da ez. Ramon Etxeberria, beste horra bortalabe, beste elixe batera. Ba, huizbuek esan da, Ramon Etxeberria eta negu egunko harila. Da esan, telefonio izan, zer da? Pentsame kondizu, eskaldun bidek. Ba, errevoluzioero, atarako gelero, da, bot, ipini bene horlakoaren, da ni beste batiaz, hori. Eta zu orduan nun gelditu zinen? Triunfo zen, baina 8 hilabete pasazenean lakuan, esan, bueno, pentsado, ba, obispuek esan, beste erritxu bat zuri emotia. Da, da zen japata, ondiok ez dakitzen. Da, zelan ez dakizula, neutakitzeta, zelan dakizuzupa. Da, hamen guze erritxikitzu baten, hango abadia, kanpora doia. Da, zu nahizu araitze bialdu. Bo, ikusko. Haiz esan. Bai, haiz esan, xoxon, da, eskualdun zarrak, gazterik ez, baina zarrak, da, hori, boste, boarding house, egon zirinak, bapakarrak, eguan biharrian, baina bagoazan ubezabak eta horrek. Da, arekin, erretxikitzu bazan, 1000 egun habitante. Katolikuak gitzi eguazan agon, da, emoten gendugan, mesia da libre eguzza. Gero, gaztiak dotren ja aztian behin egutxe gendugan, katekesiz, da, libre, detxe gendugan. Hori leku horre, turisten horra jutuzan, eskiateko lekurik onena. Amerika guztizan bertan eguen Sun Valley, el Valle del Sol, da Antipasabiar. Da, gero eguazan mendizetan honek errekak eta hori pozuak eta hori. Da, eize egunero, gizone eskualdune erretiragokin, arrainetan, jute geni. Orduan entretenituta, ez? Bai. Eta momentu hortan, nola ikuste zenun hartzen zutela estatu batuetan edo euskalduna? Ze, normalen ondotara... Euskaldunak errespetagoa zirian, Amerikanek tratatuan hori, euskalduna. Bai, dendarunak eralakuen ero, danak, fulanuta alakun, da, ondo, fama honeko zirian. Horko horrek. Eta zen mozu izan zen, Xoxonen zure parrokia propioa izatea, ja... Eta nire parrokia, txikitsua, zan, ez da itxe, zemat. Eskualdunek zirien egongo... Edadeko Elizarlakoetan berroi bat, haren umuiak eralakuan, estudianteak da Elizia danakin, esan batzen egun pertsona. Eta normalen Euskaldunen seme-alabak mez eta jutezian... Ba, orduan, asko, nigen. Baina erderaz edo inglesez? Ingeles. Ja, orduan, ja,
zei bat urte banean alakoen da, aportxo bat etxen genduen. Da gero beste erlekinutakuak batzuk, Kristinaue antzekuak, alakoen etorte zire, etorren da bai. Da. Asteunez, gehiago etorte zirean, katolikuk zirina, beste erlekinutakuak eta Obizpuri zaten, honek hori etorten gezale, beste narko da. Bai, da. Julik zunek gure jaun hartzen, nahi badabe, dana zinisten da, geure lez, bakarrek, haitxo santurik ez daukela, euren hori. Halako hori, halako errazazun asko emote guztan, honeko bizko. Da ezatu izan, zeu bakarre zara, lehenengoko abadia posita hona hemen errezan. Ez que, danatik ezagunak, nehalako da ondo hartzen aben egu. Da gero, bera be eruten aban be ikusten. Uezabak eta hori eskuera talakuen da sekula besan jutan da. Hori hartzainak jaten da alkarreaz. Da han, behatzi urte, egin da pozik, eta gero, zeusten rako, bueno, jake, hori, Sudamerikano datorren, da gero gehiago, jente gehiago, da ez da bez elisetan, ez da pozik, ondo ez da bezelako hartzen. Inoiz, abade batek, neikoen eban, baina Santosek ezautuan elizan esan da, kontez umikin, zaratata hordakun, da ez zuen pozik, da. Santosek eskuera da egin, horrek, txarri baltzok. Azal baltzak. Hainbeste zarata etxen da benak, obo espaliztak etorriko. Da hori ezautzen Santoseri. Da beren denporan hori ezaebala. Beste herri txikitsu baten alguan. Da, ondo. Da, honek ezate ben alguen, eura nahi dabila, libre pozik ere euren elixara jutia eta hori. Da ez zauzan, hori triunfo zen nahi dut, jake herri nauzitxua, da erdaldun asko, da terreno asko eta bihar ginea aurre txekin. Da ingo zenduke galakuen, da nun eumbrena zerrero, da zia zeuet topaten bozue, edifizioaren bat, etxeko, batu eta, ja, da, bueno, da, on, tifusera noianian da zer, da ni nun bize berna zero, pregunta hori, handa hone abadia ezinek enia lagoen, ia zeuke ezaunerota, eurak famili batek ez zeuzen, geure etxken egin zinek ez hori, lo. Hori. Ezautzen nebazan, harino sortzi lebetian aneon izanean alekutan. Eta edartu. Nola izan azun familiak edo? Famili baten, da. Han, ez eguan, ondiok, beti izan da, Mexikanua biziriaz, trenen beste aldian. Pobrin alderdezan. Da han ez eguan kaminorik, ez zebe, bazia, da etxe soltetziuak. Da gero zeuzan, hemen daukote, da ordu etxia bakarra. Da hori alabia eta dauzenian hori, hor biharrean lako da. Da haurtzen nio zik, da erdu. Da lehenengo gabaz junitzen, alakoan da, enjoan. Hota,
altzan ezanean, bai gauza raru gabe. Hametzo zer da. Behiratu neban alakuen, da kuartu batena hori alakuen, da burua, da ulia, da emakumina. Hene penigia, ze pasatzen da mehen. Armauzaten juntzanean lakuen zaten, hanen beza bat behi onda, ez da inor, baina buru ikusten izatote hoian dagoela lakoan. Da bai, gure alabia, gabaz etxen daude hori biarra, horre fabrika baten, da, ba, antzine hori, zein gogoa. Gero, obispuak ezaban alakoan, sekul ez dut jakin mexikanuan nun bizi dira zen. Da zer hori, trenen beste aldekuak. Da hori ezakeria bai alakua, baina ez dakit zehaitzik esaten dagoen. Ba, etorritzen neukerako utzut. Da etorri zen egun baten, esaten, bueno, ongoa zen. Da, hausera trenen bidea alakua, da hemendik, jente pobre bakarri bizira. Da mexikanu eta hori, da horretxeatzik esaten dabe. Da nire etxia, loetzen dutena, aurize da. Da ikustuzu, kanpotik, barrua, da beste alderadiko hori, zulutik ikusten da. Da, taulak eta horretu da. Nipe nire, esaban, sartu leke nahi bozu eta esena zatari urten. Esaban. Da, jan alako da, hamene latrin bine alako da, beste lan nire launa, parroko alkarrez egon ginena, aurdo alako da. Da, sarretxan etxitu alkarrez hori jan. Da, ez, hementik urten ninbertuzu. Hai, urten, zeuk bialduztasun ona, da, urteteko, nien hori urteten inora. Ba, hori, hauntzen frailin konbentua, itxirabe, da utzitao, ba, jun araxe. Baina eserrezto, da ez importa. Nahi jorot. Ana hori. Da frailiak lehen, ba, desertu esan. Baina erreza handizo etxen, balbutan hori, da kolekzioa bebai, da esaben, ez hau ez da gure hori, bakartadian bizitzeko gekara, gero laundu bai, baina da, hileben beste konbentu bat eurak. 10.000 euro arutzo, da ahutzik, da ipini ben saltzeko, da arek eta saldu arte egon zinik ez hor. Da neuen letorioa salgai, da txarrena, etorte zirian hori da, irakutziko zazu, da aneguan ba, kapilatzua hori, da euren abitazioak 10 batero eguazan, baina danak utzik. Danak uta, hau handizera bat, ez da ezer, da merkiota, nik ez duzatzen, hori obisfouren. Da egon ginean, urtebete salgai ipinitxe. Da antratxu batek, sartxu bat, da senyorita, baina iza egun urteukan. Desateban, ya veremos quién tiene más poder, el obispo o nuestras oraciones. ¿Qué oraciones? Para que nos den a nosotros y no compre nadie. Y le pensaban, era así. Da gero, kenduen hori, da ja, hasiginean, bueno, onbirtuz, hori, frigorifikua, kozinea, hau eta bestia, ez barik. Lehengoko zermoia, ene bana, makinia neukan alakoa, espainetik erundiko kanera. Da ene ban, etzunda behin ganean, hori zermoia preparau, lehengokua. Da, honek amerikanuak, da, gau junginek ez horra elizan, bai, bildurrik ez baukoa zue,
kalian biltzurre sartzen dabe. Hone kuadrilan dauzerian honek. Da, ez baukazue etorren. Lehengoko domekaz beste elizean emoten eban alakuen, baina beranduan, ja ordu bizitan. Jateko zazoia kanpuk nalako da eurak amaitutakoan, Mexikan nutzako erdera antxe. Da, berroi lagunero etorri zirian. Eman alakuan, da esan hori, da zelan hone etxen duzu hori. Zelan, nire salarizua, emon hau, $5,000, baina urte guztirako. Hoiz bauak. Da horreaz erosibotela gauzak. Da bateke, frigorifikuan neuke saltzen dut eta neuke, da nipatzat erregalauiko hala, $1,000,000. Oia, da bateke, neuke emongotzute oia talakuan, da emoizan. Beste bateke, beste hori erregalau, da elizan ez eguazan ez zilarik, ez bankurik, ez ezebe. Da esan, da ontzingol, da hori mexikano batek, hori iruleku eguazan, bi zarratuta, beste herri bizitzan, da hori zilak, tabernakugak. Da ekarri bazan, da gorrizka eta baltzezko tipo mexikano alakuan, da aretzetan, binek duen. Lagundu itzizuten pixka... Da gero honek monjia, egon zan beste dotrinia emoten torte zana aztin behin, ez hau zan, nahi nuke hori laguntzia. Da honekin biharrein mexikanokin, gustatu jateta. Eskolak zarratu dio zen. Da ez eguan, da eniok ez egutzen hartun hori parrokizetan doten nien boten eroalakun, da abadi nire parroko izazana haitxe bakarrik. Zate ban, nik ez daugat honentzako biharre nahikorik, da librero, da euren konbentua, zarratu duen, da bera konbentuan dizien bakarrik. Nola izan azun berak? Nola izan azun berak? Bera, Rosa Maria, deitxute dutzen. Hermana Rosa Maria, beste madrezita Rosa Maria. Da gero, Rossi, bakarrik. Da, ondiok, eskeruten gara. Da, hori zen lehen ipikuiten hori, bihatzen ondiok hango esparrangizak horrek ezer bara alakuan, da, zelan du izan lagunak. Gero ere aipatu duzu, bertan zeunden bitarten, ere lortzen edo... Bai, hori zen da, ja. Da, honek, Amerikanuak dana Eliza guztiak erregala euskuen, gauza guztiak. Elizan horri ez zoikoen eskaparik, ezer. Da, mediko baten Andriak, eleban hori kapa dotoria. Da, nahizu, hau Elizako mesimoteko lakuta. Elegantira hori duketak izango da. Da, gero, ez hauskun, antik konbidata beren etxian. Bakizu, zer inteligeran, elegantia ez da gitz. Haura, vestido de luces. Berena, aretxeaz hori egin, Elizarako. Zena, kabareteko hori. Eta gero, aipatu duzu ja burleien emantzen ditun azkenengo 15 urteak, ez? Ja. Eta zemuzko esperientzia izan zen? Honen tarikuan neuri krifozen. Gustazaten alakuan.
Da Amerikanuak zemat laundu eman da izauten, dakigu guk emoten duen dirua noradoian. Oneri laguntzeko eta hau eta papelak eta horrek eitzeko. Beste Elisean ez dakigu noradoian gure dirua. Da, ez betu, benetan, hau Elisia aurrera doia, zeuen dirua itxik. Gure montzia, bosturtian egon da, euren konbentuak ordaintzen. Da bakar-bakarri hemenik hori, oia da hori jana. Hor, bertan, hamarre frailine hori, eguazan alakugan, dengen duen urrunek hori paret, obispuk zan, ipinizue pareta. Ze alakugan, da holan. Eta burleien etzenun aurkitu olako agian Amerikanuen laguntza hainbesterainokua edo beste giro bat zen? Burlekua, Amerikanua gitxi eguan alakuan, da hori Mexikanua asko, lekuri, errik handizin izango zen Mexikanuna haize, alakuan. Baina, ondo, Mexikanukin, ondo tratagen duen alakuan da, Amerikanu finak eguazan bertan. Gero ere esan duzu nolabait ere Mexikanuen izaera asko irekiagoa izaten dela eta laiagoak. Bai. Da arek eurake, hori burleira jun izanean, nire aurreko abadiak, Elisa egurrezko tekin joan, doktoretu eta gazta olakuga, da eukan $400,000 zorrian. Baina etxe ben hori aparizak, dantzak, mexikano horrek, eta hori emote bena hori zorrak pagateko. Eta 5 urtean egin duen hori zor guztiak ordaindu. Ja, obispora, danak erlakuen. Orduan gustora? Bai, gustora hartu nalako, zintzinek erlakuen. Baina, gero, guazan aurre alako handizak, Extension Society eta honek Nueva York partetik eta alakuan, da hor, fraidiek esate benak, pobrikin ero basaoze, biharrian da zorrak ero albo zue, altuna guke emongo regalo bat eta. Papel baten, agertzen da, hori, esate zen, Juan egin, ingeles alakuan. Da, ondo, honek dino kontizu eskatzeko ero lako, eta zela mexikanukin, biharrian da hori, zorrak eta auta hori, eta itxen dugu eta zertzuk hauza lako, eta 5.000 hori bialdu zen. Ez ditzu zezate, da hori, eskerrak emoteko alakua. Bialduen arek horra, obispaura. Da obispauan hartu bena, da niri bota zen bronkia. Ia zehaitzik eskatu dutena. Eurak eskatzen dabela ezer da honian. Baina ez, hori obispautik etorri zen niri, baina lagun esan, abade batek esan da, Joan, egin hori. Nor da, eskerburu ez dagitz, obispagua, banek izan hor zara. Da, etxak guztan, orduan hone emone hori eskerrak horreri ez da zezaietiri, horreitzik, diruatzik, da ze diru. Dirua zeuk hartun duzue. Zeuk emon eskerrak, nik ez dut hartun da. Zue bihatzen nazunean, niri, orduntzen emongot eskerrak. Da, eskinian, obispuaz ondo, baina obispuinen menpian, ane eguesanekin,
Da, batzuk ez zirian, horre, abadiek ero alakua, zirian beste herriko horrek, darek eta, batek esate ban alakuen, eskualdun honeaz ezineke ezer egin. Eta, bueno, ja pixkat, Estatu Batuetan egon zinen denbora hortan ere Euskal Festivaleta eta juteko aukera izan zenun? Bai, lehenengoko hori eskuerezko mesia, neuke monean, da hori, hor parkian, zan parkian alakoan kampuan. Da, niaz, hori eguan, hau Ramon Etxeberri bai. Da bizok, eta baina nik areke eskuere ezek izan. Aitzak eskuerek izan, da Ramonek erdera. Da bain Aitza eta Ramon etortzean ni bizizaten Ruperten nahola. Da hasi ginen berbetan, Aitza eskuera. Da Ramoneke nik ez dut aitzuten. Bueno, erderare Aitzak nepu hori ez dut aitzuten, da nik ingelezen eban etxen. Da zige, da Ramoneaz engendugan. Da gero, amaitzuta gero, etorri zan eskualdun bat. Inparantza, halako liburu babe eskeru baina horrek, eskuerezkugak. Da horrek ezauztan, ez beste lagunak. Lektxon eukozan parintik eta ezagutu dezauztan. Hori da lehenengo fundatoria etakua. Da bai, da liburu sartzen dozu horra alakuan da joan hori. Gustazako zure zerboiat. Da joan zanako da, hombre, da zu hori da. Etako fundadoria derizon deustun egozinen nian alakuan, da baina ni on enaz etakua. Nire horrek ez ebenen jarraitu. Da, atzo, etorri zaten izina, da hone etxatalakua. Eta ja, aipatu, bai. Da, horrek zauzan zorizonak. Da, ondo, baina gauza bat etxate ondo sartun da. Zeizen da ba. Esan duzua, eskualdun fededun. Da, zainiazio eunian izaten zane hori, da hori alakua, da hori ez da alakua. Ba, horre, nik irakurritako horretan, ba, hori, baina hori parkatu. Baina nik neure hori, baina eskualdun fededun izatea ona zauz zeure erretxik urten dakugan, da honek torre zenak dakugan, da gauzariko honena. Baina beste eta eskueria izgaltzia. Da asko do zaimen berton jaizuak ez dakizenak. Da horrek gurazugatik ikasi birleku eta da handikona asko. Sartun da egon dira ze eskolaketen boten eskualdunari bauzen. Eta gero ja, ja pixkat bukaera emateko, Eliza mundu hortan edo, erabakitzen hon ja leketxoa. Esatu zanan, bertan be abadiak gitxita hozela, da honan erretirata da hozena laguntzeko eta horri, engora bela etxe bizitzak, abade erretiru duentzak, baina ondiok enbarik, eta antzen eoneikila bertan buizen. Da, ez, berroi urte, etxetik kanpora nahikura, neure herriza bata lekitxo, da lekitxo nahi dotili. Da, arrabia batako eta hori, solteria, da, azken egunak, alkarreaz etxeko. Bueno,
etorri entzani hori, da gero, gaixotu zen hori, Alzheimer zalakoen da, hil zen alakoen. Da, nire lagun mexikano bat, etorri zen Mexikotik gerugo, da lagun handi ingin. Eta bizoke engen duen, Nevadara juten ginen, baina inon eskatu obispaur eta permisorik. Da, han joku eta libre alakoen da, urre, egualez, ordu bete bakarrik. Ba, gero amaitzu eta alakoen da, guazen horra. Da, hori bertan aparizatxan da joku nien ja, hori. Da, entera zirean honek. Bertako abadiak, batzu, zelozuak, beti. Da, ondo pasaten duela, da, ondo hartze euskuen honek. Da, euskuen, da, zehetxek lantzimin etorritxa, hori mesatxu emonero, eta, zain, hori zen berdu. Domekaz, amaitzutuakuan, iluntzian, hemen mesi oneri, ja, gero alaku eta departxaratzen bara ba. Hain merkeroz, gauzi ba, berton, loin, bizamuniare etxera. Da, haulatxek, da pentsate ben, ba, honeke pagate gaitxu zela. Mexikanuak, ez, geure borundatez. Da, hileben batzarra, bauzen, obuspauan. Da, mexikanu eta ni alakuan gauzela hori Nevadan jakpate zan txikitzu bat, frontera bertan. Da, hainbat diru etxen dugula. Da, hori lagun batek abadiak etorri zan alakuen da. Fulanok jau alakun berbat azuek etxen dugula. Abai, da, nahi da bezakin, ia zema kobraten duen. Kobrau ez, geuko duten dugu, gero ardagua, honek mesi emoteko horrek eta gauza guztiak, kandelak eta dana geuk. Da, nok esan dugu gara. Esan, ba, urrengo juguen alakuen da esan. Obispua, esparo, horren kontra bado esati haukola hori. Ezin joula jugan. Ba, Nevadako obispua, posito, beste inorrez ez talez juten izan, geu voluntariz jutia. Oso, eta atzera begira zer eman dizu Ameriketa edo, estatu batuetara emigratzean esperientziak, eta inbeste urte kanpoan egotian esperientzia horri? Ba, lehenengo gauzia, kanpora juti eta bakartadia, ez dakizun egan hori, euren berbetia, gogorra da. Euren oitxurak, ez dakizun gogorra. Ba, etorrirez beste, da, Inglaterratik eta alakuan, da ezin izan dabe. Ero, bertako abadiak ero ezin ero, da ez dabe aguentau. Baina nik zuberti neukan alakuan, abade honak topate ban. Da gero, hori eskualdunak, ondo hartze usten. Sarritzan hori. Etorri alakuan eta geuaz jangozu. Geuaz hori. Ez da izerdo alako eta guazen hori da. Bai, ondo hartu zen. Da. Da gero, tranquilitatea eta errestazuna, hemen kanian egon barik alakoan, baina ikusten dut, bihatze duzten gauzetatik, asko domina berabela. Da kulpa guztiak botatu eta hori ordenadorari. Lehen kartak eta alakuen haue izenko alakuen, ordenadoran potatotzez, hilian, lehenengoko eunian, zertzu gauza egon, da parako izan zertzu egon hile guztirako. Da honek mexikanua, onda hor abade etxitan, barzetan, berak estaren nabazan. Da, arek bilatzen dago, honek. Jesus, honek alako geokta, danot gauz kantzata.
enparaugarri. Hogei horri ero kekeizo alakuan, hilen batian alakuan, zer bakotzien zer da alakua, da nahi da beltzakin, ez da izertzuk eta auto bestia, zema jente juten dan zer alakua, zeran. Horik, kartzan neoti alez, da prisioneruari gara, hori, da hauritxe da. Da hau lehiruten da benak, kanpotarrak, madari zena, honen mene gauzak ondore ez, horrek gauz beteten barabe. Baina, hau dago ba, neure mouramen, abalde faltiro, lagunduko zu hemen, beste parrak izan, auto bestia, eta nire hemen, bibakarrik, daoz, erdikaxorik, haune, sarrak gaur, beste elizean, kompainian, ja, sarratu baina, ama Virginen hori dale sarako eta mesia, parrakubari, kepari, amoton enterrua. Dezin jabelatu jan neuken mungo batan, bai. Orduan, etzea gelditzen, Da hori, da domeketan mesabi, alakugua, iru, benitxo gerugo alakugoro, makalo eta bozaldo, da aspaldizun operabe, gero arrabiabe, gaixo horik eukira ospitsalien da laguna. Kepak esan da, eskerra zeu zau zela da. Zeu espazinian egon, da ondo hartun bez, ene barengo. Baina ondo hartzen hau, da lakuan, da erto. Ondo. Ni neregatik hemen utziko dut elkarrizketa, zerbait aipatu nahi baldin badezu pentsatzazula ez degula komentatu edo elkarrizketan zehar, entrevistan zehar, Hemen egon ezanean, da hori obispoek esaten, ez da baina, jute zaren tokik guztezetan beti izaten dozu, posezo zela, da benetan. Da, onbe bai, lagun horrek abadebi onak, lagunak ondio neurizazankuak, bai. da euren txokuan.